Aprobetxatu nahi dugu jende guztiari eta sozialista eta ezkertiarrak zareten hori zuen botoa eskatzeko. Gogoratu nahi dugu nola duela urte jende asko bilatasun alderdi sozialistari, baina gehiago eskubiari paso izteko eta segertatu da boto horiekin azken urteetan nola zuek erabili boto horiek lan erreforma egiteko, erretiro adina luzatzeko eta sozialak egiteko. Zain berriro esaten digute eskubiari paso izti beharra, baina paso izti behar zaio eskubiari ezkerreko politiko. Hori aldarrikatzen dugu eta horrezagatik eskertzen dugu. Ezkertiarrak sentitzen zaretetan. Merkatuen aginduen aurrean intsumisoa eskertzen da negaduzu, gehiengoak dituzu eta gustuak eta lan duin eta eskubideekin zuen lehentasuna bada, orduan zuen botoa ezkeranitzarako